Beste 10.937 COVID-19 positibo antzeman zituzten eren egun Osakidetzak eta Osasunbideak. Azken egunetan bezalaze goraldian daude datuak eta instituzioak egoerari aurre egiteko protokoloak aldatzen ari dira. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak abenduaren 28an eman zuen azken aldaketen berri eta atzo Eusko Legebiltzarrean egin zuen agerraldian Gotxone Sagardui sailburuak jakinarazi zuen beste birmoldaketa bat, soilik sintomadunak hartatzeko protokoloa ezarri dute. Botiketan erositako antigeno testetan positibo emanez gero, ez da positiboaren berri eman beharko Osakidetzan, baina bai bakartu beharko da. Soilik sintomak dituztenek edo zaurgarriak direnek jo beharko duten Osakidetzara. Probak egingo dizkiete baita ere gaixoagiria behar duten horiei. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongietorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta mendik eta ordu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilaren 11 da gaur eta asteartea da eta COVID-19aren 6. olatuaren aurrean aurre egiteko ezarri diren irizpide berrien aurrean oposizioko taldeek gogor kritikatu dituzte Eusko Jaurlaritzak hartutako erabakiak. Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea den Rebeka Uberak salatu du gobernuak ez duela asmatu izurriaren 6. olatuari aurre egiten. Herritarrak ulertu ezinik eta ondorioz haserre daude. Orain zergatik eskatzen zaien antigeno testak eurak egitea, orain arte esaten zitzaienean, soilik adituak egin zitzaketela. Herritarrak ulertu ezinik, orain eurak egitea eskatzen zaizkien kontuak zergatik egin behar duten, orain arte ezin zutenean egin. Zeren begira, herritarrei hasieratik esan baldin bat zitzaien testak, egin alzutela, herritarren eskura jarri izan baldin baziran, hasieratik hainbatetan esan dugun bezala antigeno testak, herritarrei instrumentuak eman izan balitzaie prebentziorako, horrek lagunduko zuen osasun sistema ez samatzea asintomatikoekin. Eta sintomak dituztenek eta gainerako gaixotasunak eta premiak dituztenei, Osakidetzako kanalak eta ateak irekita mantentzea, gainerako gaixotasunekin egiten den bezala, besterik ez, baina nola hasieratik ez den egin, orain normala herritarrak haserretzea. Horregatik funtsezkoa da nola komunikatzen den eta zer komunikatzen den, komunikazioak garrantzi importantea dau. Nafarroan 3.326 positibo antzeman dituzte foru gobernuak emandako behin-behineko datuen arabera eta egoera honen aurrean gaur erabakiko du foru gobernuak Gabonetan indarrean egon diren murrizketak luzatu ala ez. Maria Txibiten Nafarroako presidenteak onartu duenez, egungo egoera ez da duela 15 egun genuena baino hobea. Eta bitartean, Espainiako gobernua plan bat lantzen ari da, koronavirusa pandemia gizta tratatzeari usteko, oraindik ez dakiten noiz jarriko duten martxan plan hori. Plan horren bidez, dena den, Sánchezen gobernuak koronavirusa arnaz gaixotasun giza behatu nahi du, kasuen zenbaketa zehatza alde batera utzita. Horren ordez, gaixotasuna nola edatzen den aztertzea da asmoa, osasun arloko profesionalek jasotako lagin esanguratsuak ikertuta. Zaintza sistema izango da beraz aldatuko dena eta ez gaixotasunaren tratamendua. Eta bestalde, osasunaren munduaren erakundea kalkuluen arabera, Europako biztanleriaren 40% baino gehiago Omikronaz kutsatuko da datozen 6-8 asteetan. Eta Gasteizera joko dugu orain, izan ere bertan baitugu Esti Lanao, gure lankidea, eta ekonomia gaiei buruz arituko gara lehenik eta behin izan ere lan istripu hilgarria suertatu zen atzokoan Gasteizen behargin bat hil zen andamio batetik erorita. Aurten lanean hildako bigarren behargina da eta LAB sindikatuak emandako datuen arabera aurreko urtean 62 langile hil ziren. Esti Lanao, ikerketa oraindik irekita dago. Alaxe da bai, eguerdion Gasteiztik, Osalan ikertzen ari da 57 urteko langilearen heriotza. Olarizu auzoko eraikin lan hauetan gertatu zen ezbeharra atzo eguerdian. Langile aldamiotik erori zen eta osasun zerbitzuak iritsi zirenerako ezin izan zuten ezer egin. Urrutia enpresak azpikontratatutako enpresa batean lanean ari zen hildako langilea.
langile bat hilda Olarizu auzoko obretan aldamio batetik erorita. Ezbeharra astelehen eguerdian gertatu da Olarizu hiribideko eraikin baten fatxadako obretan lanean ari zela. Larrialdi zerbitzuetako anbulantzia bat bertaratu da, baina ezin izan dute langilearen bizitza salbatu. Behargina azpikontratatutako enpresa batean ari zen lanean. LAB sindikatuaren datuen arabera, 2021 urtean zehar Euskal Herrian 72 langile hil ziren lan istripuz, horietako 7 Araban. Gaurkoa, 2022an Araban gertatutako lehen lan istripu hilgarria izan da, bigarrena Euskal Herrian. Lan istripuz bigarren heriotza da aurten, gertatutakoa salatzeko elkarretaratzea egingo dute bihar komisionesek eta etzi berriz ELA eta LAB sindikatuek. Eta bien bitartean euriteak ere izpide ez dira bezainbesteko kaltegarriak izan abendukoak bezala, baina euriten ondorioz Araban euraren goraldiak ere eragina izan du edonola ere hainbat puntutan. Bai, alaxe da, zadorrak gainezka egin du puntu batzuetan eta jundizko industrialean eragozpenak izan ziren atzo, baina egoera bere onera etorri da dagoeneko. Eta hala ere ezbeharrak albiste ere ditugu, izan ere Arabako Errioxan, Eltzigoko alkatea hil baita 42 urterekin. Ia 12 urtez alkatetzan zeramatzala, bihotzeko baten ondorioz hilda Luis Aldazabal Eltzigoko alkatea eta nekazaria. Kolpe gogorra izan dela nabarmendu du Ramiro González Arabako aldun nagusiak. Luis Aldazabal Eltzigoko alkatea hilda etxean bihotzekoak jota. 42 urte zituen Aldazabalek eta nekazaria zen. Eltzigoko lursailetan lan egiten zuen. 3. legealdia zuen zinegotziak udalerriko alkate gisa Zieko bai alderdi independentearekin. Ramiro González Arabako aldun nagusiak lehen adierazpenak egin ditu Twitterren. Ziekoko alkatea Luis Aldazabal joan zaigu. Gaztea, biziz betea, bere herriari emana kolpe handia da maite genuen guztiontzat, Eltzigorentzat eta Arabako Errioxa osoarentzat. Hurbileko alkate bat auzokide bakoitzaren arazoak ezagutzen zituena. Eskerrik asko Esti Lanao Gasteizetik eta ekonomia alorrean Espainiako gobernuak bultzatu nahi duen lan erreforma ez babesteko eskatu dute, bai LAB eta bai ELA sindikatuak. LABek mobilizazio zabalak nahi dituzke lan erreforman eragiteko. Aiara Deurreta. LAB sindikatuak agerraldia egin du lan erreformaren analizia egiteko eta sindikatuak emango dituen hurrengo urratzen berri emateko ere. Bertan sindikatuak berretsi du ez dela egongo ez kontraerreformarik, ez indargabetzerik, ez lan harremanen modernizaziorik. Eta Hego Euskal Herrian esparru propio baten alde lan egingo duela azaldu du sindikatuak. Gainera, Garbine Aranburu LABeko idazkari nagusiak azpimarratu du Euskal langileak ez daudela ordezkatuta elkarrizketa sozialen mailan. Madrileko elkarrizketa sozial horretan ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko langileak, ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko gehiengo sindikalak, eta argi eta garbi esan behar duguna da akordio horrek ez diela erantzuten gure aldarrikapenei. Eta guk gure ustetan eta sindikatu moduan pentsatzen duguna da gure kontrako jarrera irmo azaldu behar dela, erreformaren kontrako jarrera hori irmoki azaldu behar dela. Bestalde, Aranburuk gogora ekarri duenez, urtarrilaren 27ko mobilizazioa deitu dute lan erreformaren eta pentsioen erreformaren aurka. Eta ez du baztertzen greba orokorrera iristea. Izan ere, adierazi duenez, murrizketa ziklo batean dago euskal gizartea, lan eta pentsio erreformak eragindakoak eta Europako funtsei loturikoak. Ez ditu datak eman, baina berretsi du egoerak eskatuko duela. Elarekin gainera harremana etengabekoa dela esan du eta egoerak behartuko dituela. Era berean, Galizia eta Kataluniako sindikatuak bidelagun nahi dituela nabarmendu du Aranburuk.
Era berean sindikatuak ere lan erreformaren aurka agertu da, eta gaur Bilbon egindako agerraldian Mitxelakuntza idazkari nagusiak adierazi du berrikuntza gutxi batzuk baino ez dakarrela erreforma horregaitik eskatu die EAJari eta EH Bilduri erreforma horren aurka bozkatzeko eta negoziazioei berrekiteko. Gure eskaera argia da. Planteatu duten dekretu hori bertan bera utzi behar da, eta lan erreforma indargabetu behar da. Eta horretarako, guk pesatzen duguna da, alderdi soberanisten papera izan behar dela indargabetze hori bizirik mantentzea. Eta horretarako ezetza eman behar diote dekretu hori. Hain zuzen ere, bide emateko aukera horri. Lan erreformak soilik ez, pentsioen erreformak ere ematen ari da zerezana. Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 4 urte beteko ditu larunbatean, eta larunbatean bertan mobilizaziora deitu dute hain zuzen ere pentsioen erreformaren aurka egiteko. Izan ere, KPIa errealaren igoera eskatzen dute pentsioetan. Pentsiodunen mugimenduak manifestazioak deitu ditu urtarrilaren 15erako Hego Euskal Herriko hiriburuetan, eta Eibar, Ondarru, Tafalla, Lizarra eta Altsasun ere protestak egingo ditu. Larunbatean 4 urte betetzen ditu mugimenduak eta urteurrena ospatu ez ezik pentsio erreformaren kontra kalera aterako dira pentsiodunak. Eta gaur Tabakaleran Donostian agerraldia egingo du mugimenduak, babesa adierazi dieten eragileen berri emateko. Izan ere, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak parte hartzeko deia egin die herritarrei. Eta Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak, dagoeneko babesa helarazi dieten eragileen berri eman du. Orduan, ze motako babesa jaso ditugu orain arte? Normalean gurekin mobilizatzen diren sindikatu guztiak, hau da Hego Euskal Herria osaten dutena gehiengo sindikala, eta sindikatuaz gain babesa eman digute gazte kolektibo batzuk, zeniden elkarte batzuk, hau da zenidea dauzkaten sare goitzetan, eta espero dugu egun egotan ere kolektibo feministi partetik babesa jasotzea. Dagoeneko Euskal Gehiengo sindikalak eta hainbat gizarte kolektibok babesa adierazi die Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduari, eta asteazkenean agerraldiak egingo ditu mugimenduak protesten nondik norakoak azaltze aldera. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, Niko, Kuenka ekonomialarekin aztertuko dugu egoera bere osotasunean. Eguerdion, Niko? Bai, eguerdian. Inflazioaz asko hitz egiten ari da, azken hilabeteotan, izan ere Hego Euskal Herrian abendua amaitu zen inflazioa 6,7an, eta ez dirudi igoera horrek etenik izango duenik datozen hilabetetan ere, esan beharra dago, ia 30 urteko altuena izan dela hori. Urte honetan, herritarren erosmen ahalmenari begira, zer espero daiteke? Bueno, azteko eta behin ikusi behar dugu nundi datorren inflazio hori, ez da, bi faktorek eragin dute, alde batetik, pandemiak eragindako geldialde horretatik atera eta konsumoa izugarrian ditu gintzan, eskaria izugarrian ditu gintzan, eta eskaintza ezen eskari guzti hori asertzeko aina izan, ez da. Hori egon zen, eta horrez gain, energiaren kostuak izugarrian ditu ziren, hor arrazio geopolitikoak ere badaude, eta trantsizio ekologiko arrazoiak ere badaude, ez da. Hori mantenduko da, 2022an prezioak altu jarraituko dute. Inflazioa ez hain altua izango dagoeneko asko haziarako, baina prezioek oso maila altuan jarraituko dute, eta da ere zertxo bait ere igoingo dira. Zergatik, azteko eta behin, energiaren igoera hori onino ez da irabat isladatu azkenengo prezioetan, adibide erraz bat jartzearen, ez da, gasa erabiltzen da ongarri kimikoak egiteko, hori nekazaritzek izugarri sufritzen dute. Momentuz nekazariek ez dute horren beste ez dute horren beste erasan kostu goigarri hori, baina egin beharko dute. Ez da, orduan, espero da inflazioa handitzen jarraitzea, baina malda ez da izango
hain maldatsua, ez da. Prezioko gorantza jarraituko dute, prezio altuekin jarraituko dugu, baina ez ditugu ezagutuko horrein beste inflazio tasa altuak, ez da. Honek zer eragiten dau? Azteko eta behin, persona baten diru sarrerak eta gastua ikusten baldin baditugu, diru sarreren aldetik zer dauzkagu, pensionistek daukate euren pentsioak, egia da, aurreko pentsioen erreformak kentzen zuela inflazioarekiko lotura hori, azkenengo erreforma honek berriro jarri dau, eta pentsioak igoko dira inflazioan arabera. Kontua da, ez dela hartzen abenduko inflazioa baizik eta urte osoko bataz besteko inflazioa. Eta ez dugu ahaztu behar, urtea hasi genuela oso inflazio tasa bajuakin, urtarrian 0,5 izan zen, otsaian are bajuagoa, 0,0 izan zen, eta ja martxuan hasi zen apurka gorantza joaten. Martxuan 1,3ko inflazio tasa izan genuen, urte arteko inflazio tasa, eta gorantza joan zen, eta azkenengo datu hori, urte arteko azkenengo datu hori zuk emandakoa da. Orduan, bataz besteko hartzen baldin bada, estatuko bataz bestekoa 1,2koa da, 1,2koa da barkatu. Eta hori da pentsiodunek izango duten igoera, bale. Gainontzeko langileek zer? Funtzionarioak direnek, eta hori Espainiako gobernuak zehazten dau, 1,2ko igoera izango dute. Beraz, pentsiodunek 1,2ko igoera izango dute pentsioetan, soldatetan, azken batean, funtzionariek 1,2koa, eta gainontzekoek segun euren konbenioa. Azken batean, konbenioan negoziatzen direlako langileen soldaten igoerak, ezta? Eta esan beharra dago, Araban, Bizkaia eta Gipuzkoan ezaterako bakarrik langileen 22 daukatela euren konbenioan prezioen soldaten igoera inflazioarekin lotuta, portzentaia hori zertxobait handiagoa omen da Nafarroan, baina gainontzekoak segun eta enpresen artean egiten diren negoziazioak. Datu bat ematarren, igaz estatu mailan, konbenioen soldaten igoera 1,8koa izan zen, aurten zertxo baitxikiago izango da. Bera, hor bai, erostahalmenaren galera izango genuke inflazioen altu izan da prezioak erosoldatak gutxiagoko direlako. Beraz, gastu diru sarreren aldetik gutxiago jasoko dugu inflazioa baino, eta gastuen aldetik hor bada, por ejemplo, alokairuaren kasua, ez da, zuzenean kontratoren abera, baina normalean oinarrizkoena izten da alokairuen prezioa inflazioarekin parekatzea, eta 1.000 euroko alokairua pagatzen duen familia batek, bai gero 67 euro gehiago pagatuko ditu. Beraz, gastuak orantza duaz, eta diru sarrerak ez horren beste. Beraz, hor bai zalantzabarik erostahalmena murriztuko da nabarmen. Aipatu duzu, ezta, prezioak goraka ari direla, batez ere balikagaietan ikus daiteke argi eta garbi, eta inorratzean ez gelditzeko beraz, zein izango litzateke formula? Beraz, badira tresnak, hartu izan dira tresna batzuk, hemen Hego Euskal Herrian diru sarrerak bermatzeko errenta daukagu. Estatu mailan aurten lehenengo aldiz jarri da gutxieneko bizitza diru sarrera hori. Tresna badaude, kontua da, agian tresna horrek berrikusi beharko ditugu eraldatu eta gehitu indartu areagotu nola izateko jendea atzean ez gelditzeko, ez da? Estatu mailan jarri zen bizitzeko diru sarrera minimo hori asmoa zen 850.000 familietara heltzea, azkenean 350.000 familietara baino ez da heldu, eta datu errepatuta 2020ko datuak dira, 2021ko dinoz ditu ezagutzen, baina estatu mailan langileen ia 17, 16,9 esan nabil, lan eginda ere pobrezia arriskuan zauden. Beraz, arrazoa da jendeak lana baduela, baina lana izateak ez duela bermatzen bizitza maila duin bat izateko aukera hori. Orduan, tresna baditugu, baina beharko dira tresna horiek indartu areagotu. Egia da, gutxieneko soldata igo dela, azkenengo urteetan, eta gainera, horren, zegoen beldurra antzat diru soldata minimoa igota lanpostoa galduko zirela, datuak erakusten dute ezetz. Ministroak, Yolanda Díaz ministroak esan du behin eta gehiagotan 2021ko beste igoera bat espero dela, baina momentuz da gauzatu. Orduan, tresnak baditugu, tresna horiek indartu baditugu, inoratzen ez gelditzeko bestela, eta datuak oso gerikoak dira, arrisku handia dago, krisi honen edo pandemian ostean jende asko oso kaltetuta gelditzeko. Aipatu duzu baita ere, soldaten igoera eta langabezia datuak hemen baditugu, eta urteko langabeziak bera egin du orokorrean, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita ere Nafarroan. Datu hau positibotzat jo behar da ala beharrez, ala letra xea ere ikusi behar da? Albistea berez positiboa da, baina tentu sartu barrekoa. Aztematen zupizatuzun bezala letra txikia, letra xe hori ere begiatu bardarako. Ego Euskal Herriko datuak ez dira txarrak, urte honetan 38.000 kotizatzaile gehiago
ditugulako, eta gainera 2019ko datuekin konparatuta, hau da, osasun krisi honen hasierako datuekin konparatzen baldin badugu, ia 500 langile langabe gutxiago daude, beraz datuak oro har positiboak dira. Kontua da, betiko gauza errepatuta, ez da, sexu arrakala, genero arrakala, ondino mantentzen da, egia da, zertxobait hobetu egin dela, baina batez ere gazten artean, baina hor ondino badago, ez da, emakumezkoen artean langabezi tasa 1,2 dela uste dut, eta gizonezkoen kasuan 1,9 ez da, irizten hor arrakala garbi dago, ez da. Betiko gaitza behin-behinekotasuna sinatu diren, Euskal Herrian sinatu diren kontratuen ia 90%, hau da, 10 kontratutik 9 behin-behinekoak izan dira, ez da. Patronalak eta sindikatu nagusiek, Espainiako sindikatu nagusiek onartu duten lan reforma hontan hori da gakoetako bat, horreri ekin nahi diote, eta 3 hilabeteko epe eman diote euren buruei nolabait hau gidatzeko, ez da, apirila arte izan beharko dugu behin-behinekotasun hori zuzentzen den, ze azken batean hori da Espainiako sistema produktiboa duen galga nagusietako bat, ez da, eta bukatzeko nire ustez badatu bat kezkagarria. Ikusi dugu zelan, pandemia aurretik, osasun krisi aurretiko datuetara berotu garela, zertxobait hobetu egin dugula langabezi datu errapatuta, baina barne produktu gordina, hau da, Euskal Gizarteak, Euskal Herriak sortzen duen aberastasunari begira ez gara heldu. Beraz, lehen beste lan egiten dugu, baina gutxiago sortzen dugu. Hori izan daiteke hor bi gauza edo bi arrazio gonetezkea. Alde batetik, pandemia hain arraro izan denez, eta horren beste gora bere izan direnez, kontabilitate orokorrako datuak agian ez daude ondo, edo bestela horrek esan nahi du, langile berekin, langile edo lan ordu kopuru beraekin gutxiago sortzen dugula. Euskal Herriak baldu produktibitate arrazio bat, beraz, datu positiboa bai, baina, zuek aipatutako letra txiki horei erreparatuta, nahi sortzen zaizkidan zalantzak dira. Niko Cuenca, ekonomialaria, mila esker gako guzti hauek emateagatik eta gertutik jarraituko dugu ekonomiaren aktualitatea. Perfecto, eskerrik asko zuei. Eta gaiz beste eginda, Itunpeko eskolak 10 urtean publiko bihurtzea proposatu du Elkarrekin Podemos IU koalizioak. Eusko Legebiltzarrean eztabaidatzen ari den hezkuntza itunerako proposamena aurkeztu du eta hizkuntza eredu bakarraren alde egin du eta baita ere hezkuntza aurrekontua blindatzea galde egin du. Miren Gorrotxategi Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak eta Iñigo Martínez Zatón parlamentariak azaldu zutenez, diskriminazioari aurre egiteko eta ikasleak euskalduntzeko tresna eraginkorra izango den hezkuntza eredu hobea lortu nahi dute eta horretarako proposatu dute 10 urtean Itunpeko ikastetxeak publiko bihurtzea eta baita ere euskara ardatz hartuko duen irakaste eredu bakarra ezartzea. Miren Gorrotxategi. Proposatzen dugu baita ere, noski, sexuagatik segregatzen duten zentroei ez inolako subentziorik ematea eta proposatzen dugu baita ere prozesu bat zabaltzea nahi duten zentroek publifikatu ahal izateko. Uste dugu baita ere eskolak daukan papera, daukan funtzioa gure gizartea, gure umeak euskalduntzean ezin bestekoa dela. Eta jakin badakigu eta horrela gainera frogatu da, gaur egungo ereduek ez dutela behar bezala erantzuten helburu horri, euskalduntzaren helburu horri, eta beraz berrikusi beharra dago beti kokatuta euskera ardatz nagusi bezala, eskola plurilingüe batean izan beharko litzatekeena, euskera ardatz bezala, azkenean B2 maila eskuratu alizateko bigarren mailako hezkuntza bukatzen danean. Bestalde, manifestaziora deitu dute ostiralerako Barakaldon, azken egunoten emandako indarkeria matxista zalatzeko. Izan ere, 9 egunean, hau da urtea hasi zenetik, emakumeen aurkako 3 eraso izan dira Bizkaiko udalerri honetan argitan talde feministak salatu duenez. Indarkeria matxistaren aurrean erantzun kolektiboa eta solidarioa autodefentsa feminista leloari eutxita egingo dute manifestazioa ostiral honetan bertan. Eta bestalde, baita ere indarkeria matxista Rekin lotuta emakume bat hilik topatu dute astelehen honetan Tuterako etxebizitza batean eta foruzaingoa biktimaren bikotekidearen bila dabil. Hilketa matxista izan daitekeela uste dute.
Eta urtarrilaren hasieran gaude, 2021ko balantzea egiteko plaza hartuko dugu alorre desberdinetan eta migrazioaren alorrean datu beltzak daude, izan ere 1.800 eta 38 migratzaile hil edo desagertu ziren Mediterraneoan iaz, hau da, egunean 5 pertsona hil ziren eta aurreko urtean baino 20% gehiago da hori. Giza eskubideen Europako monitorearen azken txostenaren arabera. Europako migrazio politikak gogor salatu ditu Michela Pugliese, migrazio eta asiloari buruzko ikertzaileak. Azpimarratu duenez, Europako herrialde askok indarrez itzultzen dituzte migratzaileak eta asilo eskatzaileak seguruak ez diren herrialdeetara, Libiara esaterako, eta Europar Batasuneko legeak eta giza eskubideen tresnak urratzen dituela gogorarazi du. Eta gurean migratzaileak hartatzeko eta aterpea emateko eskatu du Irungo Harrera Sareak. Urtarrilaren 6ko gauean izan ere 0 azpitik 2 gradu zeudela, 4 pertsonak kalean lo egin zutela salatu du plataformak. Biharamunean Irungo Harrera Sareak 2 kanpin denda, esterilak eta mantak jarri zituen pertsona migratzaileen eskura. Harrera Sareak salatu duenez mugako blokeoa dela eta transitoan dauden pertsona horiek geroz eta egoera prekarioagoa eta arriskutsuagoa denari aurre egin behar diote eta horregaitik erakunde guztiei eskatu diete erantzukizunak bere gain har ditzatela, dagokion bezala joka dezatela eta pertsona migratzaileak babestu ditzatela horiei aterpea emanez. Eta bestalde, ekitaldiz beteriko astea antolatu dute aste honetan Txillardegiri gomutan hartzeko. Urtarrilaren 14an 10 urte beteko dira Jose Luis Alvarez Esperantza hil zela. Idazlea, hizkuntzalaria, pentsalaria, politikaria eta beste estenen gainetik bere herriarekin konprometitutako intelektuala izan zen Txillardegi eta urte hurrena baliatuta hainbat ekitaldi antolatu dituzte Donostian. Saltelmo Museoak, Telesforo Monzon Elabek, Jakin Fundazioak, Sus Argitaletzeak, Argiak eta Txillardegi liburutegiak. Haren heriotzaren urte hurreneko ekitaldi nagusia urtarrilaren 15ean egingo dute larunbatean, goizeko 12etan, Txillardegi plazan. Eta kiroletan oraindik zerezana ematen jarratzen du Djokovicen auzia. Iker Aginagak emango du xehetasun guztia. Herrialdean sartzeko inprimakian Novak Djokovicek gezurrik esan alzuen ikertzen ari da Australiako polizia. Pazifikoko herrialdera sartzeko txertoa hartu izana edo txertatzetik salbuetsita egotea justifikatzen duen arrazoiren bat izatea eskatzen du Australiako gobernuak. Tenislariak aurkeztutako mediku txostenaren arabera, abenduaren 16an kutsatu zen, eta horrek justifikatuko luke txertoa hartu ez izana. Aldiz, Serbiako legeak esartzen duenez, koronavirusagatik kutsatutakoek 14 egunez egon behar dute etxean bakartuta. Eta jokalaria bere herrialdeko tenislari gazteekin egindako ekitaldi batean eta argazki sesio batean izan zen gutxienez, abenduaren 17 eta 18an, kutsatu eta hurrengo 2 egunetan. Horrez gain, Australian sartu aurretik bidaiari guztiek bete beharreko inprimakian deklaratu zuen urtarrilaren 5ean hegaldia hartu aurretik, azken 14 egunak bere Serbiako etxean izan zela, eta horixe egia den ari da ikertzen Australia. Izan ere, hainbat komunikabideek kaleratu dutenez, txapelketa prestatzen eman zituen egun batzuk Espainian, Marbellan hain zuzen. Izan gezur izan nakats, Australiako migrazio ministroak eskuan du jokalariaren bisa berriz ere bertan behera uzteko aukera, eta baliteke ikerketa honen emaitza baliatzea hautsak arrotuko lituzkeen erabaki hori justifikatzeko. Momentuz herrialdean sartu ahal izan da aske, Melbourneko epaile baten aginduz, eta Australiako irekia jokatzeko entrenatzen ari dela publikatu du jokalariak sareetan. Eta Nafar Airways saioaren denboraldi berria hasiko da bihar hemen 11 telebistan Jasmine Manriren eskutik. Biharkoan Ultzamaldea bisitatuko dute eta Nafar Airways hemendik aurrera asteazkenero ikusgai izango duzu hemen 11 telebistan, arratsaldeko 8ak eta 4denetan eta baita ere gaueko 10etan ere. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta segituan itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Osakidetzako arduraduna den Ela sindikatuko Arkaitz Herreros izango dugu. Orain arte.
Kaixo Yasmin, gaur Ultzamaldea bisitatuko dugu. Nafarroa garaiko iparraldeko eskualdea da, Iruñeko merindadean kokaturik dagoena. Ultzamaldea 9 udalerrik osatzen dute, eta guk haietako 3 bisitatuko ditugu. Lantz, Ultzama eta Atetz. Ni iten dut ziripot. Ziripot? Bai. Zer da? Bada hemen herriko lehenozegon potolo bat. Aha. Eta orain zinez potolori. Ironda 96. urtean jaio zen. Enpresa familiar bat bezala sortu zen, bere egunean, gaur egun langile gehiago ditugu. Eta urte haietan ilusio, dedikazio eta esfortzu handiarekin guraso eta izeba osabek sortu zuten. Hemen badaukagu baserri eskola, hau dena dela, gu animaleken, atzekalde hortan barraskilo proiektua, eta beste hortan gaztategi artesanala Mikaela. Duela 25 urte antolatu genuen Zurgai herri kirol taldea, eta hortik ideia hasieran Asio Floresekin ziordikoa eta bi anaiak, eta hortik hasi ginen erakustaldiak eta mobidak, eta gero dena etorri da. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, tarretarako gaurkoan gurekin dugu Arkaitz Herrero, zela sindikatuko Osakidetzako arduradunantako bat. Eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion, eskerrik asko. Azken asteotan, hainbat sindikatu, tartean, hainbat protesta abiatu dituzue, Osakidetzako lehen arretaren egoera salatzeko, hurrengo hitzordua urtarrilaren 23an jarri duzue. Zein egoeratan da lehen arreta? Egoera oso larria da, eta orain pandemiaren ondorioz ikusten ari gara zein egoeratatik gatozen, ez? Egoera hau, adibide moduan, 2019an 3 greba egun deitu genituen lehen arretan salatzeko bereziki egoera oso larria zela, beraz hor ikusten da egoera nola estrukturala den, eta orain pandemiarekin ikusten da nola guztiak estandu ginduen. Nola definituko zenuke Osakidetzaren egoera hori? Zein adjetibo erabiliko zenuke? Estanda eginez badu ja, estanda egiteko zorian dago. Eta hori ikusten ari da. Orain arte guzti hau pairatu dutenek izan dira langileak, eta langileak beretzako ikusi dute zein izan den beren lan baldintzen egoera, baina orain ere gizarteak ikusten du zein egoeretan gauden. Eta oso larria. Aipatu duzu, 2019tik ari zaretela egoera hori salatzen. Dena den pandemiak zenolako egoera bultzatu du? Egoera, esan dizudan moduan da, estanda egin duela edo estanda egingo duela edozein momentutan. Osakidetza zer egiten ari da pandemia aprobetsatuta, dauzkan arazo guztiak estaltzen saiatu. Eta egunetik egunera hartzen diren neurriak bide horretan daude. Zein gainkargaz ari gara? Zenolako gainkarga dute langileek? Gainkargaz, hau beste unean esan nuen, eta esango dut berriro, hain gainkargatuta dago, ze langileak kategoria guztitan etxera negarrez heltzen dira, eta hori ikusten da egunero, eta ez langile bat, langile asko negarrez irtetzen dira lanetik. Eta honen aurrean, zer egiten du Eusko Jaurlaritzak? Eusko Jaurlaritzak ikusten dugun moduan, egunetik egunera neurri berriak hartzen ditu, baina neurri berriak hartzen ditu, lehenengo ikusi behar dugu nondik abiatuta abiatzen gara, plantillaren eskasi ikaragarri dagoela. Eta plantillaren eskasia ikusi nahi ez duten, hartzen dute bestelako neurriak. Duela gutxi, Gotzone Sagardui osasun sailburuak adierazi zuen aurrez aurreko arreta etengo zela nolabait, telefono bidezko arretari bide emango zitzaiola, hori segora aipatu dute behin baino gehiagotan, baita ere telematikoki hartatzeko aukera hori, baina ikusi da ez dela nahikoa ez da eraginkorra ere.
Ez da nahikoa, ez da eraginkorra eta ez da bidezkoa. Osea, gizarteak badauka eskubidea osasun zerbitzu, kalitatezko osasungintza zerbitzu bat izateko, osasungintza publiko zerbitzu bat izateko. Baina hori nondik hasi behar da langileetatik, langileak zainduz, eta ez dira langileak zaintzen. Hori dela eta langileak ez zaintzetik, ze egoeratan gauden, gauden egoeran. Autotestak, telefono bidezko arreta presentziala kendu. Eta guzti horiek, Sagardik esaten du, dala prozesu guztia arintzeko, baina ez da prozesu guztia arintzeko, lehen esan dut, da daukagun miseria guztia estaltzeko. Zeigarren olatu betean, kasuek gora eta goraka jarraitzen dute, eta gogoratu behar da baita ere, Osakidetzak hartu zuen erabakia urrian, ez da, 4.000 langile lehen kontratuak bertan bera ustea, baita ere arakatzaileak gutxitzea, besteak beste baita ere etengabeko arreta guneak izten ari dira baita ere, pak deustuko gaueko arreta hori adibide gisa, nola ulertu daiteke guzti hori gauden egoeran? Testu ingurua oso argia da. Esaten ari gara eta esan dut eta esan dugu eta esaten jarraituko dugu plantilla falta dela. Alde batetik plantilla falta da era estruktural batean eta Osakidetzak hartzen duen erabakietako bat da 4.000 langile kalean ustea. Bestetik, badirudi ez dugula ikasi ezer aurreko 5 olatuetatik. Osea, aurreko 5 olatuetatik edo 5 olatuek zerbait irakatsi badikute izan da langileak behar direla eta lehen arretako sistema indartsu bat behar dela. Eta zer egiten dugu eta 4.000 langile kaleratu. Eta esan digute ere, pandemiari aurre egiteko neurri eraginkorrenetarikoa dela txertaketa eta rastreoa, eta hor ere langileak kaleratzen dituzte. Orduan, testuingurua hori da. Langileak kaleratu dituzte urrian, ez dituzte berriro ere kontratatu. Erretiratu diren langileak berriro ere eskatu ditu Osakidetzak? Bai, eskatu ditu eta eskatzen ari da. Eta nondik abiatu eta zein da abia puntua? Plantilla falta dela. Eta esan zaio behin eta berriro, baino ez pandemian zehar, esan zaio Osakidetzari behin eta berriro arazo bat eukiko duela. Eta arazo hori orain ari gara pairatzen. Omikron aldaera kutsako horragoa dela, baina ez hain kaltegarria, nolabait esateko. Uste duzu lehentasunak aldatzen ari direla? Hau da, osasuna alde batera uzten ari dela eta produkzioa lehensten ari dela? Bueno, nik uste produkzioa lehenetzi egin dela pandemiaren hasierako momentutik, ez? Eta orain bagaude edo ari dire esaten nolabait pandemia gripe baten bilakatuko dela, baino lehentasuna ekonomia izan dela hasieratik ikusi dezakegu. Ez bakarrik Omikronetik abiatuta baizik eta lehenagotik ere. Salatu izan duzu, behin eta berriro aipatu duzu elkarrizketan zehar, langileak falta direla. Zenbat langileen buruz ari gara? Gu dauzkagun datuak dira, 5.000, orotara Osakidetzan 5.000 langile falta direla. Horietatik 1.000 lehen arretan. Eta gero, hortaz aparte, eduki behar dugu kontuan 4.000 langile kaleratu direla orain, baino kontuan hartu behar dugu 26.400 langile baino gehiago egunero Osakidetzara doazela lanera behin-behineko kontratu batekin. Hori da, Osakidetzaren plantillaren 60%. Osea, argazkia ez bakarrik orain, ez bakarrik lehen, baizik eta etorkizunari begira ere oso zaila da. Urte honetan zehar, lan eskaintza publikoa egingo du Osakidetzak, horrek egoera irauliko du? Ez. Egoera irauliko du, ez. Egingo duena da, daukaten sistema hori mantendu. Azkenengo EPeko datuak dira, 3.500 lanpostu irtengo direla EPE horretara, baina esan dizut orain, 26.400 langile baino gehiago behin-behineko daudela. Horrek ez du inolaz ere langile horiek pairatzen duten lan baldintza, langile horiek pairatzen duten prekarietatea irauliko, inolaz ere. Esan duzu, lankarga handiak izaten ari direla langileek, negarrez ere doazela etxera. Zenolako lan orduak dituzte, zenolako baldintzetan ari dira lanean? Pasan astean argitaratu genuen Twitterren argazki bat nola, ez dakite, 1 metroko ilara bat zegoen osasun zentro baten atean, kontuan hartu behar dugu, 100 metroko ilara hori sartu behar dela eta norbaitek hartatu behar dituela osasun zentro barruan. Lehenengo puntuan administrariak, baina baita erizainak eta medikuak. Eta kategoria guztiak daukaten gainkarga da aurretik daukaten gainkarga. Ez da plantilla refortzatu, prozedura berriak martxan jarri dira, ikus daiteke edo oso bistakoa da zein den egoera, ez? Eta egoera honek noski ondorioak dakartza baita ere zenolako harretan ez
eskaintzen den, ezta? Eta ikusi dugu baita ere azken asteetan tentsio momentuak bizi izan direla herritarren eta langileen artean. Bai, baina azken finean, nik uste edo pandemiaren azken tarte honetan gizarteak ere ikusten du zenolako baldintzetan lan egiten duen eta horrek eraman behar digu ere edo gizarteari eraman behar dio nolabait ez ulertzera baino ikustera zenolako egoeratan ari diren lan egiten. Baina, tentsio egoera biziko dira, baina biziko dira honek konponbiderik ez daukalako edo gutxienez ez dutelako konpondu nahi. Horregatik eta konponbidea bilatzeko deitu duzuen manifestaziora urtarrilaren 23-rako. Hala da, eskatuko 2019an eskatu genuen bezala, erabakiak har daitezen, lehenengo momentutik aurrekontuen inguruan ere erabakiak har ditzatela eta sinistea benetan osasungintza publiko baten, osasungintza sistema publiko baten, plantillaren arazoa konpondu dezatela, kontratazio gehiago egin dezatela, behin-behinekotasuna konpondu dezatela, eta guzti hau konpontzeko deitu dugu, ez bakarrik sindikatuok ez dugu deitu bakarrik langileria, baizik eta deitu dugu baita ere gizarte osoa kalera irtetzeko. Eta nola ikusten duzue gizartea gai honekiko? Ikusten duzue arazoaren dimentzioaz jabetu direla? Nik uste eta espero azken aldian hala izatea, eta horren isla izango da 23an kalean egin dezakegun argazki hori. Bestalde egongo litzateke baita ere osasungintza pribatua, ez? Nola ikusten duzu egoera? Uste duzu ihesaldi bat ematen ari dela bertara ordaindu dezakeenak? Datuak ez ditut, baina ihesaldia ematen ari da, eta egunero entzuten da norbait, nola ezin duten hartatu osasungintza sistema publikoan, eta dirua daukanak gutxienez, sistema pribatu bat kontratatzen ari da, baina hori politikatik abiatuta gertatzen ari da. Eta zen nolako ondorioak ekar ditzake horrelakoak normalizatzea? Geroz eta murrizketa gehiago egotea osasungintza sistema publikoan. Orain ikusi dugu nola, eta lehen esan dugu, ordutegiak murriztu diren, zerbitzuak murriztu diren, eta murrizte guzti horretatik, ondorioa hori izango da. Lehen aipatu duzu baita ere Osakidetzak eta Eusko Jaurlaritzak protokoloak aldatzen ari direla, baina eta berriro COVID-ari dagokionean, nola baloratzen dituzu hartu diren azken erabaki horiek? Azken erabakiak, egunero hartzen diren erabakiak, egunero aldatzen da protokoloa, plantilla faltatik hartzen da. Hasieran zen arreta telefonikoa hori hartu zen, erabaki hori hartu zen, plantillarik ez zegoelako demanda guztiari aurre egiteko. Orain autotestak hartu dira, erabaki hori hartu da, plantillarik ez dagoelako prozesu horiek egiteko. Guztia erro berdinetik dator. Eta gainera pandemia hasi zenetik, badirudi COVID-an zentratzen ari direla asko, baina zer gertatzen da COVID ez den beste guztiarekin? Bidean gelditzen dela, beste unean atera zen albiste bat, beste unean azkenengo hilabetetan agertu da albiste bat nola 1000 tumore baino gehiago detektatu gabe geratu direla arazo guzti honetatik ondorioztatu da. Beraz, atzerapen hauek kontuan hartuta eta baita ere langile falta dagoela Osakidetzan, ez denolako eszenatokia aurreikusi daiteke epe laburrean edo epe ertainean? Baina eske ja ez da epe laburrean edo ertainean da, gertatzen ari da, ja oraina da. Eta esan dizudana, minbizi, ez dakitzen bat minbizi antzeman gabe gelditu direla, beste inbeste gaixotasunetan ere gertatu izan da. Baina bazeuden gaixotasunetatik ere sortu diren komplikazioak ere hor egongo dira. Eta hori ja ez da epe laburrean edo ertainean, ja gertatzen ari da. Eta gertatuko da. Argi dago, zaurgarrienak ari direla pairatzen, Osakidetzak izaten ari diren murrizketa hauek, besteak beste haurrak, eta baita ere adinekoak, ez? Bai, kolektibo guztia. Lehen esan dugu baseko gaixotasunen bat daukatenok, baina baita zaharrenak eta aurrak ere. Azken finean, beraiek daukaten errebizioak edo eteten ari dira, pertsonal falta ez dagoelako, edo dagoen pertsonala zentratzen ari delako beste gaixotasun honetan, COVID-an. Aurrun dauden emakumeak ere aipatzekoak, ezta? Izan ere, emagin zerbitzurik gabe gelditu dira pandemia sistenetik. Hori beste adibide bat da, eta hau oso larria da, dinot normalizatzen ari gara, edo gutxienez Osakidetzan normalizatzen ari da, horrelako zerbitzuak eman beharrez izatea, normala balitzu bezala, baina ez da normala larria da. Eta beste pandemia bat ere bada gurean, eta hori da osasun mentalarena ikusten ari
gara, ez bakarrik langile, osakidetzako langileen lehen aipatu duzun adibidearekin, baizik eta gizarte osoan edatzen ari den sentsazioa eta arazoa badela, osakidetzak beharrezko arreta eta behar aina inbertitzen ari da horretan? Eske ba, eta kontuan hartu behar dugu ere, osasun mentalaren arloan, osakidetzan barruan, privatizatzeko arriskua handia daukala. Da oso txikia den eremu bat eta oso berezia den eremu bat, eta plantilla falta hemen ere ematen da. Psikiatra falta handia dago, psikologo kliniko falta handia dago, eta horrek azkenean oso esanguratua da. Ze ikusten dugu nolako apustu egin nahi duen osakidetza, baina ja ez kanpora begira bakarrik, baizik eta osakidetzako plantillak ere horrelako ondorioak ere izaten ari ditu. Beste unean aterazen albiste bat, nola plantillaren 70% antsietate krisiak izaten zituen. Oso larria da kanpora begira, baina barrura begira ere. Eta egoera guzti honen aurrean, zergatik uste duzu Eusko Jaurlaritza ez dela ari bestelako neurri batzuk hartzen? Plantilla falta dagoelako, eta apustu falta garbia dagoelako. Esan dugu behin eta berriro, planifikazio falta handia egon dela, pandemiaren aurretik, ez da sinistu inoiz osasungintza sistema publiko baten, eta hori ari gara jasaten orain. Lehen arretako zerbitzu indartsu bat izango bagenu, orain ez geundeke gauden moduan. Baita ere aurre ikusten da, datozen urteetan erretiru hartuko dutela hainbat langile osakidetzan, horien postuak betetzeko, bermea egongo da? Horrela jarritzen badugu ez da egongo bermerik, baina hori hasieratik hasi beharko da. Adibidez, medikuntzan edo erizaintzako kategorietan hasi behar gara unibertsitatetik plaza gehiago jartzen. Gero espezialitatea egin behar dutenean ere plaza gehiago jartzen. Eta bakarrik horrela arazoa konponduko da. Bestela, ez badago borondate politiko bat hortik hasteko, ez da arazorik konponduko eta ez da egongo erretiro hartzen duten langile horiek kubritzeko beharraina langilea. 3 urte, osakidetzaren egoera salatzen eta ez dirudi hobera egiten duenik? 3 urte baino gehiago, eta 3 urte baino gehiago horietan ez du hobera egin, ez da egon borondaterik hori hobera egiteko, eta momentu honetan ari gara pairatzen egoera horren ondorioak. Eta hurrengo urteetan pairatzen jarraituko dugu, hau ez da bukatu. Pandemia, ezoizko testu inguru bat, izan daiteke mugarria behin betiko gai honi seriotasunez heltzeko instituzioetatik? Ez dakit, baina denek esaten dut, edo gizarteak esaten du, pandemiak nolabait aldatu beharko lukela pertsona bakoitzaren ikuspuntua, osakidetzarena ere, pandemian zehar negoziazio mahai pilo eduki ditugu eta ikusi da nola pandemian zehar ez da egon borondaterik hori aldatzeko eta ez dut uste emetik aurrera borondatik, espero baietz, ze horrek arazoa ez bakarrik osakidetzena baizik eta gizartearena konponduko luke, baina orain arte ez dut uste borondaterik egon denik. Agintariek pandemian zehar behin eta berriro errepikatu dute, inorra atzean ez gelditzeko ahaleginak egingo zituztela, baita ere beraien lehentasuna zela osasun krisi hau honi aurre egitea, baina gero praktikan gertatzen dena oso bestelakoa da. Praktikan ikusi da, ez zegoela aurretik inolako borondaterik sistema potente bat eukitzeko, eta pandemian zehar ikusi da nola ez duten borondaterik izan inorratzean ez gelditzeko. Eta ez dira bakarrik osakidetzako 40.000 langile atzean gelditu, baizik eta hortik abiatuta gizarte oso atzean gelditu da ere. Mundu mailako arazoa dela esango zenuke, osasungintza publikoaren gainbehera? Ez dakituko datuak dauzkagu, eta datuak dauzkagu Euskal Autonomia Erkidego eta Osasun Bideako, Ego Euskal Herri osoko datuak ditugu, eta gurean esan beharko dugu gurea dela arazoa, eta gure arazoa konpondu beharra daukagula. Eta Europan, gutxienez Europarekin alderatzen badugu gure egoera oso kaskarra da, eta mediatik oso atzera gabiltza datu guztietan. Hitzordu garrantzitsua, jarri duzuena, hainbat sindikatuk, Euskal Gehiengo Sindikalak, ELAK tartean, arazo honi aurre egiteko eta kalera ateratzeko urtarrilaren 23an. Zein proposamen jarriko dituzu mahai gainean? Lehenengo eta behin borondate politikoa egon daitela, osasungintza publikoan daukagun arazoa konpontzeko hori lehenengoa. Plantillak indartzea, lan baldintzak duintzea, eta benetako planifikazio eta antolakuntza bat eukitzea lehen arretaren inguruan, zeuki behar dugu kontuan lehen arreta gizarteak osakidetzarekin daukan lehenengo harremana dela, eta baita osasungintza publiko sistema osoarentzako.
Eskerrik asko, gurean zuei. izateagatik, Arkaitz Herreros, eta hurrengo arte. Mila esker. Eta jarraian, tarte bat eta solasaldiari ekingo diogu, gaurkoan Maialen Ferreira eta Carmen Holanda izango dugu gurean. Eskerrik asko. Nor da Edoia Etxarte? Ez aia. Edoia Etxarte da Sortaldekoa poema liburu idatzi duen pertsona. Sortaldekoak liburuak 74 poema dauzka, 4 zatitan banatuta, eta lantzen dira 34 hildo. Batak zerikusia du genealogia kolektiboarekin, beste batek zerikusia du egunerokotasunaren kontaketarekin, beste batek zerikusia du norberaren memoriarekin, atzean utzi dituen bizitzako garaiekin, haurtzaroa, gaztaroa, lehenengo helduaroa, Eta esango nuke funtsean hori dela, Edozein kasutan, liburuari batasuna ematen diote gaiek, baina bereziki landu duguna izan da ahotsa. Saiatzea izaten ahots koherente bat gai desberdin hauek lantzean eutsiko diona. Galdera oso zaila da, erabilitako material guztiak dira benetako egoerak, baina ezinbestean errealitatea kontatu ezin denez, esan edut, errealitateko segundu bat, ziudadelako segundu bat kontatzeko zenbat disiplina beharko genituzkez, izango litzateke gauza izugarri bat, Orduan, nik ulertzen dut fikzioaren parte bat dela, errealitateko zerbait kontatzen duzunean egiten duzun autua, Erabiltzen dituzun hitzak, ez kontatzea erabakitzen duzuna, Orduan neurri horretan esango nuke hemen erabilitako guztiak direla benetako materialak, kontrastagarrian baldin bada, baina noski kontatu ditu dela azteko genero jakin batetik, poesiatik, eta poesiaren barruan molde jakin batetik, Makila bat hartu eta hiriko uso urdalde baten kontra jo nuen. Izututa egin zuten alde. 5 urte neuzkan, Iruñeko Gaztelu plazan izan zen. Nik beti izan nuen gogoa, gainera ikusentzunezkoak eta ikusentzunezkoen baitan formatu txikiko edo laburrak izan zitezken piezak egitearen kontua, eta kasualidade bat, nire gure orkestu nuen lehiaketa batera eta lortu nuen gainditzea eta horri esker egin ahal izan ditugu honezkero ikusgai daude 2 eta oraindik etorriko dira beste pieza batzuk. Oso ederra izan da, ze azken batean liburutik abiatu gara, baina oraingoz 15 bat lagunek edo parte hartu dute orain arte argitaratu ditugun 2 piezetan eta jende guztiak ekarri du beretik, eta niri asko gustatu zaidana izan da sentitzea, esaterako musika piezak egiten genituenean liburuak uzten ziola nirea izateari, zeia hor esaterako Jon Celestinok interpretazio bat egiten zuen letratik, moldatzen zuen, Orduan, sentitzea zuke antolatu duzun liburu horretako materialarekin, eraldaketak jarraitzen duela, Vale, esperen gara hurrengo piezetara eta... A ber, bai, zuri. Sortaldekoa, eta sua, zerua, eta sua.
Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta bestetik Carmen Holanda, eguerdion. Eguerdion, bai. Ekonomia gaiei helduko diegu gaurkoan, izan ere hainbat alor desberdin dira horren gainean hitz egiteko, horietako bat inflazioa, ezta? 2022. Urtearen hasieran gaude, eta prezioek goraka eta goraka jarraitzen dute, aurreko urtearen amaieran kezka iturri bihurtu ziren prezioen igoera horiek, batez ere elikagaien prezioak ikusita, eta baita ere gasolinarenak eta bar, eta horixe, azkenean urtea amaitu zen 6,7ko inflazioarekin. Nola ikusten duzu egoera, zer etorriko da urte honetan? Bueno, nik uste dut, igoera oso adierazgarria dela, oso larria dela, eta ondorioa larriak izango ditu noski, ze beti jokatzen dute, sistema honetan jokatzen dute beti horrekin, ez da, inflazioa gorakadoa, aldiz langileen eta herritarren soldatak askoz palagoan igotzen dira, eta orduan, pobretu egiten da soldatapean dagoen edo errentapean dagoen jentea, pobretu egiten dute, ez da. Nik uste, ezer honik ez dator hortik, baina aztertu beharko litzateke kausa, motiboa, eta kasu honetan motibo konkretuak egon dira alako igoera hain altu ez da gertada din, eta ikusi ditugu batzuk nabarmen, bata energiari lotua, argindarraren garestitze ez naturala, bereziki handia Espainiar estatuan, eta nik uste horrek markatzen duela arazo struktural larri bat, eta da oligopolioek hemen daukaten gehiegizko boterea gobernuaren gainetik biztan denez, eta oroar gizartearen gainetik erabakitzen dutelako, beraiek markatzen dutelako ze irabazi margen daukaten nahi dutena, orduan, espekulazio hutsa da beraien aldetik gertatu dena eta gertatzen ari dena argindarraren garestitze gehiegizko horrekin, ikaragarri horrekin. Beraiek irabaziak egiten dituzte, krisietan oraindik ere are irabazia handiagoak, erabat antietikoa da, ez daukaten moralik noski, eta provokatzen dute gero, esate baterako, inflazio ez da. Beste bat izan da, nabarmen, hau lotzen dute COVID-arekin, baina ni neure zalantza dauzkat, da hornikuntza krisia ditu dena, hornikuntza arazo handiak. Hori benetan COVID-aren ondorioa izan da, edo hor badago merkataritza arloan gerra bat. Nik gehiago pentsatzen dut, ez dakit hori adituekin eta hitz egin beharko dugu, baina gehiago pentsatzen dut mundu mailan ari dela merkataritza alorrean egoera aldatzen eta gerra bat, benetako gerra bat, indar nagusien artean bereziki Txina, Estatu Batuak, beste maila batean Europar Batasuna, gerra horretan daude. Zergatik, nazioarteko merkataritza arauak oso injustuak izan dira orain arte, oso bidegabeak izan dira, eta nik uste hor mugimendu batzuk daudela, mugimendu telurikoak, ez da, handien artean, harreman hori eta desordenatu hori aldatzeko. Eta ez dute berriro berrordenatzen, berriro desordenator, baina ondorioak ari gara pairatzen. Nik uste hornikuntza krisia eta argindarraren garestitze gehiegizkoa provokatu duela bereziki Espainiar estatuan, Espainiar estatuan da nagusiki, inflazio hau ikaragarria izatea urte hasieran. Hortze beraz, Carmen Holandak egindako testuingurua, ez da beti bezala arazoen erroetara jotzen, testuingurua emateko. Datorren hilabetetara begira, Maialen, zuk nola aurreikusten duzu egoera? Erosahalmena galtzen joango da, eta beraz, zein izango da testuingurua? Gainera, ondorio bat da, etxebizitzaren presioa, 10% bat igoko dala, eta soldatak ez igoko. Nik egon naz datuak ikusten, inflazioen datuak Europa mailan, eta gehien igo diren herrialdeak adibidez dira Estonia, Lituania eta Letonia. Baina Estonian adibidez soldata normal bat da 1.386 eurokoa. Lituanian 20 euro gutxiagokoa. Baina Espainian soldata minimoa 900 eurotan dau. Orduan ezin da konparau. Eta honen aurrean, hainbat moldaketa, erreforma aurreikusi ditu Moncloak, bestalde baita ere Eusko Jaurlaritzak alokairua esan duzula, diru laguntzak igoko dituela, baina hala ere, inflazioa zein den ikusita atzean gelditzen direla esan daiteke.
Zai, jabe, hori hola da, begira, gaur goizean aukera izan dut programa batean zuzenean hain justu Eduardo Zubiaurrerekin egoteko, dauda Konfebaskeko burua, ez da? Da berak argi esan du, begira, hemen inflazioa kalkulatzen da, baina soldaten igoera ez da oraingo inflazioaren arabera egiten, aurreko urteko inflazioaren arabera egiten da. Horda nola markatu zuen askoz berago, hor noski soldatek dirua galduko dute. Susmoa dut zuela hitz egiten enpresario, bera bezalako enpresarien soldatei buruz. Susmoa dut. Orduan badakigu hori horrela hain alaiki esaten dutenean, herritarron egoera zein izango den. Claro, krisi honek berriro ere nabarmendu du beste fenomeno bat, kapitalismo global honek, edo neoliberalismo deitzen den, nik uste kontzeptu okerra dela, baina neoliberalismoa deitzen duten global honek daukan ezaugarritze bat, krisi latzena gertatzen direnean, desberdintasun sozialak areagotu egiten dira. Hau da, behar zuenaren kontra, ez da krisietan beharko genuke, jente pobretuak, jente baztertuak, sufritzen duen jenteak, egoera hobetzea eta beraz hobeto ateratzea krisitik, ez da, kontrakoa gertatzen da. Eta susmoa dut, lehen esan zigur, batez ere sozialdemokratek eta Sánchezen estiloko gobernariek esan zutena, hemen herritarrek inor ez da galtzaile izango eta susmatzen dut berriro ere gezurra izango dela. Hemen galtzaile izango da batez ere herrizea eta bere eroste ahalmena eta bizi baldintzak benetan pobretuta eta zigor da erasotuta ikusiko dugun jentea, ez da? Pentsiodunak ari dira Bizkaian zorionez oso borroka zuzena egiten, da salaketaz gain mobilizazioak deitzen, da nik uste guztiok ikasi beharko dugula hortik. Inorratzean ez dela geldituko, ez? Behin eta berriro, azken urteetan entzun dugun lelo berdina, baina gero praktikan ikusten ari gara. Horixe ez dela ala izango eta ez da bakarrik inflazioa. Etorriko dira Europako funtsak, aurre kontuetan zorpetzea eman da, noizbait diru hori bueltatzen hasi beharko da, eta horrekusi daiteke, datozen urteetan ere murrizketa gehiago etor daitezkela. Eta gainera, ontsi pobrea ez dan jendia, gehiago pobretuko dala. Hori aurre ikusten da, eta zuk esan duzu moduan pentsioak berdina pasetan da. Pentsiodunen borroka oso garrantzitsua da, baina ematen dago ez dauela lortzen nahi dutena, ez? Osea, naiz eta irten kalera, naiz eta manifestau, pentsioak aldatzen dira, baina ez suficiente, ezin da. Pentsiodunak aipatu dituzuela, larun bat honetan Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak hain zuzen 4 urte beteko ditu, aldarrikapenak oraindik ere bizirik diraute. Entzun dezagun Jon Fano bozera mailea. Orduan, ze motako babesa jaso ditugu orain arte? Normalean gurekin mobilizatzen diren sindikatu guztiak, hau da Euskal Herria osatzen dutena gehiengo sindikala, eta sindikatuaz gain, babesa eman digute gazte kolektibo batzuk, zeniden elkarte batzuk, hau da zenidea dauzkaten sare goitzetan, eta espero dugu egun egotan ere, kolektibo feministi partetik babesa jasotzea. Hortxe Jon Fano, esan ez babesa bala, esan dutela azken mobilizazioetan ere, eta esan bezala deitu duten manifestaziora larun bat honetarako, hain zuzen pentsioen erreforma salatzeko. Lehen esaten genuenaren arira, ez da, inflazioak goraka doala, erreforma horretan inflazioaren araberako igoera bat aurreikusi dutela, baina gutxiagoa dela, beraz 3% oro har galduko dutela, salatzen dute. Eta nik uste gainera kalkulua zorroztu beharko luketela eta galera handiago izango da, ze beraiek hartzen dute konsumo produktuen igoera erreferente modura, baina horri gehitu behar diozu inflazioa. Beraz, hor gehikuntza badago ez da, handiago izango da galera zoritzarre begira. Maialeneko ondo aipatu du lehen referente modura eta konparazio egiteko Letonia eta Lituaniako soldata bat azbesteko soldata ez da. Begira, hain justu pentsiodunek eskatzen dutena oinarrizko soldata bat izatea 1.080 eurokoa, hau da.
maila horretan kokatzen dena, horrek esan nahi du, herrialde horiek ere baino atzerago goazela hemen, eta gainera ez da lortzen, ez da estatuak eta balizko gobernu progresista horrek ez du horretan progres horik egin nahi, atzerak egin nahi du, ez da, handituz ikusten dugunez galera. Beraz, irten bidea, ez da bai da, nik uste oso lan polita egiten ari direla baita ere informazio mailan, niri astera llegatzen zait informazioa pentsio dunena, bidaltzen didate, eta oso informazio zehatza eta osona, eta gero mobilizazioa, nik uste oso ondo ari direla Jon Fano ezagutzen dut, aspalditik, eta ikusten dut oso aktibo, nekaezina da, nekaezina, eta bera bezala, hainbat ordezkari hor Bilbon elkartzen direnak, eta gero mobilizazitara eta deitzen dutenak. Bide batez esan da, gogora ekarri behar du, ze uste dute zuzena dela gogoratzea, Jon Fanok semea dauka Gartzelan, orain gutxi gainera gradu atzeraka egin zioten graduan, 3. graduan zegoen, eta atzerakada bat eman zioten modu arbitrarioan graduan, 2. jarri zuten berriro, eta berriro ere gogortu egin dizkiote Gartzela egoera hori gogortu egin diote, ezta, beraz, elkartasun adierazi nahi diot Jon Fanori eta bere semeari noski. Eta baita ere pentsio dunei helduta, berriro ere, ezan beharra dagoela, eman dituzun zenbakietatik oso aldenduta dagoela, pentsio minimoa, esaterako, baita ere alargunen pentsioa, baita ere aipatzekoa, ezta, emakumeen egoera. Ni askotan egon naz manifestazioetan, eta eurekin hitz egin dut, eta han bat erreportaiatera ditut, eta bi gauza aipatzekoak dira, alargunen kasua, eta emakume etxean egin duten lana, emakumeek ez dutenak ez soldatarik eta ez pentsiorik, eta ere, esaten dutena ez, batzutan esaten dute ez, eskeguk, bai, manifestatzen gare pentsio duin batzuk lortzeko, baina bai, manifestatzen gare zuek gazteok pentsio bat eukitzeko, ez? Eta nik ez dakot esperantzarik pentsio bat eukiko dudanik, ez? Baina bai, aipatzekoa da eta eskertzekoa da, ez? Eurek astelenero irtetzia eta guregatik irtetzen die. Egia da, gazteek agian urrunegi ikusten dutela erretiro adina edo erretiro hartzeko aukera hori, hurbilago gelditzen da lan erreforma, esan? Bueno, esan nahi nuen, hain justu, hor beste arazo bat dagoela, ez, pentsio publikoen boltza bakarrik, da pentsio pribatuak da sistema pribatua nola ari diren elikatzen nondik eta aurrezki kutxetatik, jaurlaritza berak, propaganda egiten horren alde, hau da, instituzio beraiek asko ari dira pentsioen sistema privatizatzearen aldeko jarrera bat agertzen da, nik uste hori eskandaloa dela, bai osasun sistema privatizatzea, bai pensioa, bai hezkuntza, nik uste benetan politika antidemokratikoa direla eta antisozialak. Eta hori salatu behar da. Nik uste reklamatu behar dugula pensio sistemak etorkizuna izan behar duela. Eta hor betiko debate bat dago. Eta aspalditik debate hori plazaratzen da, baina ez da konpontzen da. Pentsioen boltza ez da lotu behar seguridade sozialaren sarrerekin, baizik eta hori estatuak eman behar derrigorrez ongizate estatu deitzen den horrek, derrigor bete behar duen zerbitzu publikoa da. Eta ez dauka lotura ekonomiko-finanzierorik seguridade sozialaren sarrerekin, bi kontu dira. Horri helduta, agian hitz egin dezakegu baita ere fiskalitate erreformarekin, fiskalitate ereduarekin, lotura zuzena duena, baita ere desberdintasunen areagotzearekin, eta alternatiba gisa nola ikusten duzu Maialen? Bastakit alternatiba, askorik egongo dira zen. Zuk esan duzu moduan, aipatu duzu moduan, lan erreforma bai ontxe izan dugu, eta nik ez nauen aldaketan dirik espero, baina, eta gutxiago patronalak parte hartzen badute negoziazioan, eta alaxe ikusi dugu, Yolanda Díazek eta Pedro Sánchezek super ondo ospatu dute garaipen bat moduan, badaz politiko batzuk berdina adierazten dutenak, baina egia esan da, ez da izan Rajoyren erreformaren ezestapen bat. Osea, aldaketa batzuk sartzen ditu bai, baina modifikazio handixak ez daukie, ez da erreforma bat, eta orduan hori bai aipatzeko da.
Bueno, batetik lehenengo esan duzuna, ez da zergak. Bueno, aldatu behar da, noski, sistema aldatu egin behar da, eta baina joera kontrakoa dira hemen ere instituzionaldetik. Badirudi nagusitu egin dela maila ideologikoan da propaganda mailan eta komunikabideetan ere bai mezu bat esaten duena, bueno, enpresarioei batez ere, enpresario handiei erraztasun guztiak eman behar zaizkie etor daitezen inbertitzera. Eta ordan zer da erraztasunak ematea, zerga kentzea praktikan. Bueno, hau eskandaloa da. Osea, herri langileak ordaindu behar ditu zergak ikaragarri eta soldataren zati, ja murritza eta gero eta murritzago den soldataren zati bat kentzen zaio zergetarako, eta enpresarioek ez dute ordaindu behar. Ze bestela ez datoz. Bueno, esan edut, hori onartezina, ez da alako politika bat. Zerga dira oinarria eta noski zerga sisteman eman behar du gehiago daukanak, eta gehiago irabazten duena, eta ikusi dugu irabaziak norantza doazen, ez da. Hori erabat garrantzitsua da zerga sistema berri bat egitea eta zerga sistema justu bat egitea, eta hori edozein gobernu instituzio progresistak edo eskerreko taldek bere oinarrizko printzipioetan eduki behar du. Gero lan erreformarena beste kontu bada. Nik tamalez, batzuk aldarrikatu zutenean, gertaera historiko bezala, akordioa, gobernuarekin, dabar, nik esan nuen orduan, eta tamalez orain ikusten da betetzen dela, hori esela beteko eta ez da bete. Da zergatik ez da bete, nik uste praktikan gobernuan diren ordezkari politiko horiek gauza bat esaten dute eta prometitzen dute eta beste bat egin. Lotu egi daude nik uste enpresario eta goi enpresarioen interesetara. Eta hori ikusi da orain. Gaur goizean aipatu dut lehen Eduardo Zubiaurre, hau da, hemengo enpresarioen burua egon dela programa batean elkarrekin egon gara, eta berak argi eta garbi esan du, bai, lan erreforma hau orain adostu dena oso ona da. Claro, ez du esan, esate baterako bertoko sindikato nagusie kontra daudela erabat. Ez du hori esan du ez, akordio oso ona da. Akordio oso ona non egina, Madrilen egina, ez guk egina baizik eta hango enpresariak eta hango sindikato domestikatuek, dana esateko, ez da? Domestikatuek, orduan. Zubiaurreri hemengo enpresaburuari oso ona iruditzen zaio. Eta ez du gastu behar gainera, erreformaren alderik kaltegarrienak Rajoik osatu zituen, baina lehenago Zapatero hasi. Hau da, Zapatero hasi zen lanaren irregularizazioa, merkatuaren behin-behineko lanak eta malgutzea deitzen zen, enplegua malgutzea deitzen zen politika horretan. Zapatero hasi zen, PSOE beraz, eta gero Rajoy jarraitu. Eta malgutze hori oso ondo etorri zaio enpresari, eta enpresario nagusiei batez ere, eta horretan nahi dute jarraitu, eta honek oraingo akordia mantendu egiten du nagusiki hori. Da orduan enpresarioentzat txollo bada, batetik zerga bajatu, eta bestetik lan baldintzak malgutu, hau da, nahi duenean bota eta merke bota langilea, klaro, hau txollo bada. Patronalarekin adostutako erreforma, aipatu duzuen bezalase, baita ere Europako funtsak jasotzeko Bruselak jarritako irizpide batzuei jarraituta, honek hausnartzera eramaten gaitu, ez? Nork dauka boterea? Botere politikoak ala botere ekonomikoak? Ekonomikoak guztiz. Eta gainera, akordio hau ez da bermatzen Euskal Herriko hitzarmenak estatukoen gainetik egongo direlaik eta estatalizazioa beha indartzen du. Orduan, zuk esan duzu moduan, Madrilen adostutako akordio bat da, eta Madrilentzako, ez da ikusten ez Euskal Herriko hitzarmenak ez ditu bat ere bermatzen, orduan. Hor eman duzu, nik uste galdera klabea hori dela, eta horrek argazki bat egiten du sistema osoarena. Sistema hau deitu izan da demokrazia, ez da, sistema demokratikoa, demokrazia formala, demokrazia burgesa, deitura asko eman izan zaizkio sistema honi, munduan dauden sistemetetik onena edo bintzat okerrena ez dena, esan izan da, ez da, Winston Churchill, halako gauzak esan dira demokrazia deitu sistema honi buruz, baina, claro, orain hartzen ari den ezaugarritze hau ez da inon azpimarratzen eta da demokrazia gero eta ez demokratikoagoa dela, hau da, demokraziak galtzen du gero eta gehiago oinarria eta da herriak erabakitzea. Demokrazia etimologikoki hori da, herriaren gobernua. Hemen herritarrak ez ezik
erabaki nagusiak eta jendearen eguneroko bizitza baldintzatzen dutenak ez dira modu demokratikoan, ez parlamentutan, ez gobernutan hartzen dira interes talde txiki batzutan, hau da, oligarkia berriro sortu da, eta oligarkia horrek baitu egiten ditu erabaki demokratikoak. Hori ari da gertatzen da, gaur egun enpresa nagusia dira, hemen gure artean argitze egiteko Iberdrola bada, edo Banco de Bilbao Bizkaia, edo ta alako interesa dira erabakiak hartzen dituztenak. Zuzen lan erreforma honen aurka agertu dira Euskal Herriko alderdi politiko batzuk eta baita ere Euskal Gehiengo sindikala. Entzun dezagun Mitxel Lakuntza, elako idazkari nagusia, eta baita ere Garbine Aranburu, LAB sindikatuko idazkari nagusiak esandakoak. Gure eskaera argia da. Planteatu duten dekretu hori bertan bera utzi behar da, eta lan erreforma indargabetu behar da. Eta horretarako, guk pensatzen duguna da, alderdi soberanisten papera izan behar dela indargabetze hori bizirik mantentzea. Eta horretarako ezetza eman behar diote dekretu hori. Hain zuzen ere, bide emateko aukera horri. Madrileko elkarrizketa sozial horretan, ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko langileak, ez gaude ordezkatuak Euskal Herriko gehiengo sindikalak, eta argi eta garbi esan behar duguna da, akordio horrek ez diela erantzuten gure aldarrikapenei. Eta guk, gure ustetan eta sindikatu moduan, pentsatzen duguna da, gure kontrako jarrera irmo azaldu behar dela, erreformaren kontrako jarrera hori irmoki azaldu behar dela. Hortxe, bi sindikatuko idazkari nagusiak eskatuz, bai Aiotari eta bai Euskal Herria Bilduri, datozen asteetan Espainiako Diputatuen Kongresuan bozkatuko den lan erreformaren aurka bozkatzeko. Horren borondatea ikusten duzue, hori gertatuko da? Duda hundia dauzkat, esango izu zergatik begira, hemen ari da kontradizio bikoitz bat plazaratzen da azalera agertzen batetik langileen eremuan sindikatuak. Estatu mailako sindikatuak, nagusi diren sindikatuak jarrera badaukate, baina hemen, Hego Euskal Herrian behintzat, nagusi eta diferentzia handiz diren sindikatuak, LAB eta ELA, oso bestelako jarrera, guztiz kontrakoa daukate, ezta? Hori batetik, ze gertatzen ari da hor? Bueno, ikusten dugunez, langile mugimenduak, jarrera, izaera eta ideologia eta jokabide desberdina daukala estatuan, edota hemen Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, hori batetik. Baina bestetik, beste fenomeno bat ari da gertatzen, kezkagarrian ilusterako eta da, langile ordezkarien, sindikatoen, da herritarren batetik, eta alderdi politikoetako buruzagien jarrera bestetik. Hau da, joko eremu desberdinak ari dira osatzen dago arriskutsua da. Alderdi politikoak kokatzen dira joko eremu taktiko batean, hurbilera jokatuz, hurbilera begiratuz, eta esate baterako aliantza taktikoak eginez parlamentuan, gobernu horri eusteko estatuan, eta hor ondorioz zerbait lortu nahian, ikusi dugu lorpenan non gelditzen diren gero, ikusi dugu lan erreformaren kasua, baina tira. Maila horretan kokatzen dira, eta horrek bultzatzen ditu jarrera bat izatera. Da aldiz, sindikatuak, hemen langileen berton langileok eta herri langilea dauzkagun arazoetatik hurbilago kokatzen dira, eta ez horren beste behar bada oraingo egoeran baizik eta aurrera begira, eta orduan talka gerta daiteke, eta ari da gertatzen talka. Eta nik uste talka hori ondo begiratu behar dugula. Maialen zurlanek ez duzu egoera. Nik uste dut, alderdi batzuk gutxikin konformatzen diezela, ez? Eta Yolanda Díazek esan dau, ez dauela ez koma, ez puntu bat aldatuko, hau ez dala ez buskatzen ez ebez, holan dala papera eta holan izan behar dala. Orduan nik uste dut, hau ez dugula nahi eta hau ez dutela berretxiko adierazi behar dute eta oso finko eta oso serio, baina ez dakit Espainiako gobernuak zer aldatuko dagoenik. Baina bere osotasunean, ze EAJak adibidez adierazi du Euskal Herriko hitzarmenak ez badira gailentzen, ez duela alde bozkatuko, baina horixe aldatzea lortuko balitz, hala ere, haren kontra egin beharko lukete? Bueno, baina hitzarmena da lan erreformaren atal bat,
eta hitzarmenak edo konbenioa deitzen direnak, praktika konkretu bat daukate, eta de facto hemen egia da estatu mailako konbenio asko ez direla egoten, gehiago izaten dira beste zera batekoak. Baina hori ez da lan erreformaren arazo nagusia eta giltzarria. Lan erreformaren giltzarria beste batzu dira, bestea beste, azken hamarkadatan ikusi dugun bilakaera oso negatiboa lan kontratutan, da lan baldintzatan, eta lan kontratuen iraupenean, da ziurtasunean, eta horrek dakartzan beste ondorio guztiekin, ondorio sozial guztiekin. Hori da, hau da, beraien malgutu deitzen duten hori da langilegoaren egoera benetan larri bihurtzea. Da horti datoz gauza asko, adibidez, baina izan dugu bigarren lan istripu erabat larria Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian egunotan, ez da? Gertatu dena eraikuntzan. Hori ez da kasualidadea. Ze prekariade maila, ze baldintza dago politika horren ondorioz gaur egun. Eta langile pairatzen duten egoera zein da, ez da? Langileek, langileen familiak, ezin da planik egin pertain luzera, espadaukazu lan bat finkoa, eta hori guztia horrek sortu du. Hori ez da konbenio baten kontua, hori asko sakonagoa da. Da politika bat goiti bera planifikatu dena Zapateroren gobernuak, Rajoyren gobernuak, eta orain Sánchezen gobernuak zuzendu nahi ez duena. Azken finean, esan zuen, egingo zuela, baina ez du egin nahi, ez du koma bat aldatu nahi. Bueno, orduan, espada komarik aldatzen arlo horretan, ez dugu ezer lortu. Baita ere, askotan mahai honen bueltan komentatu edo salatu izan den gauza da, baita ere sindikatuek eta alderdi politikoek, ez da, Madrilera begira, ari garela denbora guztian, erreforma guztiak Madridetik datozela, beraz, buru jabetza mahai gainean jartzea beharrezkoa dela, eta hori zebera aldarrikatu zuen berriro ere Arnaldo Otegik larun batean beken egindako agerraldian. Guretzat momentu honetan, batzuk esaten dute, ez daukala zentzua hondirik momentu honetan burujabetzari buruz hitz egitea. Eta guk alderantziz ikusten dugu. Nolatan ez dauka zentzuri burujabetzari buruz hitz egitea, pandemia baten aurrean erabakiak hartzerik ez badaukagu. Ero gure eremu laboralean beste batzuk gutaz eta gure harremanetaz erabakitzen baldin badute. Ero gure errekurso naturalen inguruan beste batzuk jabetza baldin badute. Nola ez da izango egungo eztabaida lehentasunezkoa buru jabetza. Ado zaudete hitz horiekin? Horretan arrazoi osoa du. Kontua da, nire usterako ez dela bakarrik hitz egin behar buru jabetzak. Artikulatu behar da plan bat hori gauzatzeko, da horrek eskatzen du estrategia bat eta jokabide politiko bat nik uste dut ez da hitz egin behar da. Defendatu behar da buru jabetza, esan dituen guztiak hola dira. Esan nahi dut hemengo baliabideak, hemengo langileen antolaketa, hemengo etorkizuna berton erabaki behar da, baina ez dugu bakarrik hitz egin behar horretaz, plangintza konkretu bat eta estrategia zehatz bat behar dugu. Estrategia zehatz hori ezin da Madrilen nagusiki gauzatu, hemen gauzatu behar da, ez da? Maialnek esan duen bezala. Horren gabezia eta horren falta ikusten dut nik batez ere Euskal Alderdi politikoen artean azken aldian. Nik uste dut hurbilago ikusten ditu jarrera ideologikoan sindikatoak, Euskal sindikatoak esan nahi dut, une honetan horren praktikara abiatuta, alderdi apaino nik uste dut benetan diot, nire ikuspegia da, baina erabat errotua daukat. Euskal alderdiek nik uste zuzenketa bat egin behar dute beraien jokabide praktikoan azken aldian. Ze Madrileko balizko gobernu progresista horren laguntzan itxuturi daudera usteot, eta gero eskuinaren, eskuin muturraren mamua aldarrikatuz, baina eskuin soziala eta ekonomikoa badago boterean dago, eta hau da eskuinak dakarrena. Hau da, lehen esan dugu, alderdiek eta gobernuek ez dutela hemen agintzen, enpresarioek agintzen dutena hau da, eta hori da zuzendu behar dena. Ez dugu balizko mamu batzuren zain egon behar, hemen praktikan eskuina ari bada markatzen gure eguneroko bizitza. Horretan sindikatuek nik uste hurbilago daudela errealitatetik, eta baita ere errealitateari aurre egiteko estrategia zorrotz batetik. Euskal alderdiak espabilatu behar dute, nola baita esatearen, espabilatu behar dute. Maialen, horrekin adoz? Bai,
Guztiz ados, nik ikusten dut, bai, buru jabetzari buruz hitz egitea oso ona dara, baina gero ez bada egiten, ez. Eta gauza bat, nire ustez garrantzitsua esan duzu, da Pedro Sánchezen gobernua, ezkerreko gobernua horri jarraitzen dute, eta igual eskuineko gobernu bat izango balitz, zorrotzagoak izango ziren, baina ez da ikusten, orduan hor dago arazoa. Hemen utziko dugu gaurko solazaldi mamitsua, eskerrik asko Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, beste behin, gurean izateagatik, eta datorren astean ikusiko gara elkar berriro ere. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan.